Joan den astean, bi taldeak aurrez aurre izan ziren beste auzolan proba gogor batean. Eta beste behin probak ez zuen garaile argi bat izan. Negutegian jakingo duzue irabazlea zein izan den. Gorriek garailetzat ikusten zuten beren burua, Nik uste dute irabazi dugula. baina ez zuten bat ere gustoko izan txabolara itzuli behar izatea. Niretzako ez da justu. Eta guen puteauta. Adituek adostu zuten talde irabazlearen izena. Talde urdina. Eta talde gorria lur jota geratu zen. Ez da justu, probana ez. Miren eta Marko baztertuen kortara itzuli ziren. Traizionatuak izan ziren sentsazioarekin. Zurun uste eman diuna da... Nirekin ez dute jokatu. Bestalde, zigorrek eta esbetak arriskuak gertu igarri zuten. Bitxare desafioan aukeratu izango naz. Desafio proba iritsi zen. Edurnek eta Goikok erakutsitako konfiantzak Mirenen azken erabakia bideratu zuen. Zigor eta esbeta. Zigor gai izan zen traktore gainean lasai egoteko eta baserrira itzuli ziren. Mirenek eta Markok baserria utzi behar izan zuten. Zuek kalera jaitsi beharko duzue. Hau da, baserria. Taldekideei berri on bat emateko zorian daude Zigor eta esbeta. Miren eta Markoren itzulerak talde gorriaren bizikidetasuna are gehiago zaildu behar zuen. Kriston subidoia, indarraren probara juteko eta egurra mateko. Apa, ekipo! Apa! Gustua ikusi zaituztet, Zer? Bueno. Hola jarriko altzineten Miren eta Marko ikusita. Nik uste dut ez. Ez, Ez dit mina egin besteak kaleratzea ze Zigor eta esbetaren kontra joan direlako eta gorri bat ten kontra joatea ez dit ondo iruditzen. Hemen mezu badakazute eta ondo entzun. Vale. Eta konklusioak atea. Aber, zer itzet zaituztet. Kaixo. Azkenen lortu zuten aitzen dutena, gu kalean egotea. Ea zorionak eta ez marruiteko. Espero dut gure petuan koloriak irabaztia, baina kontu zeuen artean. Agur. Venga. Ezka... Hinduak. Bai. Gure inungo momentutan ez da izen asmue behasek etxari altze, eta hori atzo negute gixen lehenengo gauzi izan zuen izin Markok, eta eske... Olatok gaudi gauzek. Da baten aurka da, beste baten alde. Jotea. Lehenengo egunin, igual Markok eukizun jarrera hain impulsibo hori, eta ez kontrolatze hori nik uste fakture haundixe pasatu izola. Eta kontu zibili zuen artean, zergatik izan du hori, niz? Izan da pizka bat, ja... A ber, bera minduta sentidua da, esango da, niri egin bastie hori zerregongo da, gero. Bai, beha, traizionatu sentidu da nik uste, baina ezke azkenik... Ezken jorrok ez dio ez horrezun. Nire aldetik, parkamena eskatu nahi nik, nire partetik sentidu bai, horrela, eta ustote orokorrean, danok pentsa dugula, horrela. Nik ez dituzten barkamen asunto badanik, nik usten dut ezke, nik baita bi egunetan edo bi jaso ditut, eta nik, eske, normala da, eta zuke bai. Guke bai, nik lehenbizko gunean bai. Bizitza errazagoa da bengoetxea tarrentzat. Horregatik etorkizunean zalaparta sortuko duten gaiei buruz dabiltza hizketan. Ni oso tradizionala naiz ligatzeko. Nei hori gustatzen zaiten da. Ez? Ginito. Bai, ez? Oite zenunzu? Bai, ginito, baina batin beharren hiru igual. Eske... Inola zautu nire Andrea? Nire Andrea? Festan, baina hola herri txiki baten. Donostin da, ez? Ize, balauen eskala uniko. Bai, neska bat bai. Basarritarra? Bai, basarritarra, bai. Baserrikoa bintzat, basarritarra ez egit, bai. Kalekoa eta ez aluke hartuko. Euk izan duite bire. Euk izan de? Bai. Ta?
Bueno, diferentiak, ez? Diferentia ala? Bai, baino? Oain baserriko gineok eta... Es que de ahí para adelante que cada uno saque sus conclusiones. Bestela, Lucia ez da, Lucia libre honezkeo, Lucia igual pareja politia ingo zinueke bio. Zu libre zaur, Lucia. Lucia. Ez hoi uste petatu oso pentsakor dut. Ni pentsakor txiok, bai, estegit. Zuza, igualo. Zesatek aritz. Lucia, guapia da, Nik ikuste jot hor xarma pixko daukela eta lehenengo honetiken hor, majeru itzez, ez dakit. Pues Lucia gustatzen zait, nire estiloko neska itxudesoko delako, pijita, hor makillatzena, gaina lehenengo egunean ikuste zitzaion elegante jantzita, hor rubia, nahi rubia gustatzen zizkitela. Nire estiloko neska, da gustatu ikezit. Aurrena, bihotz honeko hartu behar du. Itxusi balin behar. Eskerrik asko, No, kriston guapa da, ez? Baina nei garrantzitsuena iruditzen zait, bihotz honekoa, langila eta apala izatia. Bai. Lucia neska jatorra da, egarki matea, ondo moldatzea, baina nik apuen parejak eta iso egiten abakit eta listo. Ez zautu dezake naizta beste taldeko bat izan hor momentu batean bere gana joan da itzen da lasai da egon. Gaur prueban espektakulo pixkate bat eta bezi se fija en mi. Eta ginen elojo pizka bat, zuretzat. Bai, cuando... Nik uste ja falta dagoela, Bai. Gero aldatzea jute gani, niuel klinezino pasau zure telefonu numeru, hola, tak! Gero hor kanpoan, bainoetan jatzi jo naiz, hor posturita batzuk iken, aber lehio ateatzen den, da fijatzen den pixkat hor dutxatzen. Vale. Ba, Lucia da petatun hartuko zondo irutzezat. Baino, ez da xela energixe galdu, jokoako gorren bertuta. Baserriko giro lasaia urduritasun bihurtuko da. Gaurko auzolan proba baserritik kanpo izango baita. Herri kirolak izango dira urrengo protagonista. Baina ez bakarrak. Bilboraino egingo du bidaia baserriak. Goien etxeatarrek eta bengo etxeatarrek beren indarrak neurtzeko aukera izango dute hiri erdian. Az dadila erronka. Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, talde gorria, talde urdina. Egunon eta ongi etorri auzolan proba honetara. Bilbon gaude, eneko. Bilbon gaudela. Etxian, gustora. Zuzara, hemen dagoen bilbotarrik handiena, ez? Bilbo handia da, eta bilbotarrak guztiak handia gara. Bai, Bai. Gauza bat esan behar dugu. Hemen 5 bikote, eta hemen 5 bikote. Miren eta Marko, ez dira oso gustora joan. Isilik zaudete. Baina eurek esan dutena da nolabait esateko baztertuak izan direla. Azkenen lortu zuten aitzen dutena, gu kalean egotea. Gauz bada sentitzen dena eta beste bada realidadea. Behaiek ala sentitu balin badie, arrazoiek ez dikio eman behaiek ala sentitzeko. Zakit. Dena den, Zigor eta Esbeta bueltatu direnean, zuek oso pozik egon zarete. Bai, bestiak etorritare pozik egongo ginean, baina nik... Seguro? Bai, baina nik uste azkenian taldia etzala berdina izango, porque azerre zeuden gurekin, eta azkenian taldiantzako onena, nik nahi honun Zigor da Esbeta etortzia. Baina horrek ez du esan nahi, enitzala guztua jarriko pioiek buelta, bezke hori? Joku bat da, basarrian zaudete, lehia bat da. Auzolan probari hasiera emango diogu. Herri kirolak egin beharko dituzue. 5 modalitate. 5 bikote, talde bakoitzean, eta orduan, bikote bakoitzak lan bat edo modalitate bat egin beharko du. Jon? Egin beharreko lana gaurkoan, aurreneko proban, lokotxu guztiak bildu eta saskian sartu. Txingetara pasatuko gara, txingekin, 20, joan etorri. 3. modalitatean, ingudea, 1 altxaldi. Azken aurrekoan trontzan, 6 korte eman beharko dituzue. Eta azkenik, aizkoran, hor ikusten duzuen, enbor hori ebaki.
Hala da guztiz ere, balur. Baserrian beti estrategiak izugarrizko garrantzia du. Nik esango nuke, gaur bezalako proba honetan garrantzi gehiago duela. Bai, hala da, Claudio. Bikotiak ondo erabaki berko dute, bakoitzan fisikoa, indarra kontutan hartuta, ze proba hartu. Eta horretarako, tartetxo bat ere izango duzue. Ondo pentsatu. Gu lokotxak, zuek... Txingak? Txingak guk. Txingak nahi eta izaskun. Ingudia. Ingudia guk. Trontza. Eta eskora. Ni jarriko nituzke, txingak, ingude, aizkora, lokotxak, zatizu ondo moldatzen zea eta behantzat igual izan daite oberena. Nik lan hau gehiago injutan iagaitxik, ze interra asuntuen justo dau. Baina ajile da, bera harine da, eta bueno, niretzako ez da probarik honena, ze altuenaz da asko bajatu bidot. Lucia, eta zutani trontzan ibiliko geha. Ados, erki, bai. Pentsatzet, pareja hona ite deula, eta lan polit bat iteko modun gehala. Bai, ala. Proga gogorra izango ala, argi dakat, baina begibistakoa da, urki ondo da bilela, teknika da dominauta daukala, eta ni dana emango dut. Ekipua gogotxu ikusteet, irabazi berra dakau, eta usteet gaur danateako deula, eta irabazingo deula. Auzolan probari hasiera emango diogu, lehiakideok, prest zaudete? Adi lehiakideok, 3, 2, 1, lanera! Lasai. Egin mantxota sartu barru. Oso askarra zinaz eta apur bat labandu inaz, eta lokotxa sartzeko orduan pare bat bider eskuti labandu jat. Venga, Asier, venga! Ba, Asier! Asier, Asier urrutiko! Atzea, hoi da! Atzea! Ba, Markel, ba! Venga, oiko! Ondo zoaz, venga, Ondo, Asier! Cambio! Tania, venga! Venga, Tania! Venga, Tania, Venga, Tania! Ba, Markel, ba! Venga, ongi! Luzatu pausoa, Edurne, luzatu pausoa! Lehenbiziko bueltan oso ongi ibili naiz, baina bigarren bueltako asko zaildu da, ezinean. Dena eman Asier, zure proba bukatzea dekoa, jazta, zuena, jazta, venga! Bukatzen ari dira, venga, dena eman! Eman relebua! Venga, Asier! Ainiz eta petatu aurrera! Ni atera naiz lokotxa biltzen, da nire lan hain ondoren ikusiet ja bentajakin goazela. Nahi eta izaskun aurrera! Korrika ez! Venga, bat! Venga, ánimo! Venga, lasai, dikea da baino da, venga, ba! Aupaine! Lasai, ez balantzatu, lasai. Kanpoan duzi. 3. Eari! Eman! Apare! Venga, izaskun! No! Ahí va! Venga, hostia! Hostia, venga! Hostia, venga! Ondo gaiai, venga! Va, Izaskun, va! Venga, Izaskun, aldan haiten aigea, baina ez dakit, ondoko muskulo dunok intzeingo den. Aritz horra eta bera bentaja, Venga, Inize! Venga, Inize, venga!
¡Apas, coche! ¡Venga, Aini! ¡Apa, Inise! ¡Venga! ¡Venga, Nai, campeona! Ea, izateta. Ongi neska, zazpi. Hostia, kasta, Izaskun, kasta! ¡Ondo, Aini! ¡Bai, Aini, bai! ¡Venga, Aini! Ikustekoa izan da bikote modure, Ainiz eta Petatu, euren lana txandaka, txanda berdinak ekasi egiten, izen da oso gauza izugarria. Ainiz eta Petatu kriston lana da bizeiten, así que ez dakiz lanatako azen hemendik. Baina badirudi gero eta abiadura gehiago jartzen. Bai, atope! Hau zaldan ekatzen? Ez dakit nik, ez du itxuraik, ez du itxuraik. Pizka flipau inde eta Ainiz eta Petatu, osea, konpretako poltzakin bezala hasi joazten, osea, tope. Aldeztuta, venga! Venga, demostra ondake! Azkena, ez? Emeretzi! Aupa Inize! Aupa Inize! Venga, Inize! Inize! Aupa Inize! Bai, Aini, bai! Bai! Hostia! Aurrera, Ezbeta eta Zigor! ¡Apa, Teta! ¡Venga, Teta! ¡Bai! ¡Venga, sí! ¡Venga, ondo! Venga, Nai! Venga, badastio! Zein egin zu gorroto gehiena, venga! Venga, Nai, ba! Venga, ba! Venga! Eusi! ¡Aupa, Teta! ¡Venga, bai ba! ¡Venga! Venga, Nai! Aldozula! Zurea da vuelta, serio. Venga, ba! Oso ondo! Venga, bukaerara biak. Amazazpi. Venga, Zigor, hostia, venga! Venga, Izaskun, ondo. Vete! ¡Aupa, Teta! ¡Venga! Venga, Mezortzi, venga, ba! Venga, Nai, azkeneko, eman dena, ba! Justu! Eutxi, aldauta! Oso ondo, venga! Torri honean nereaino, torri! Oso ondo! Emeretzi, bat falta zaie. Azkena, venga, Izaskun! Azkena! Animo! Ondo, Izaskun, venga, marra pasarte, utzilekua nahi, bazpare? Zidane, Camilo, aurrera! Camilo! Venga, va! Venga, Camilo! Venga! Aurrera! Maider eta Telmo! Suave, Maider. Suave. Venga, campeón! Venga! Ondo, Maider. Raka, venga, ondo aidea. Venga. Tira fuerte. Suave. Venga, mirare, hostia, maiotazu! Venga, eman! Erdia eginda hemen! Nizen berdin. Hola! Bizka bat! Hola, Telmo, hola! Bizka, dain naiz. Telmo, bukaeraino trantza! Bukaeraino trantza! Laudogegi joazte!
eta gehiago nahi dutin, ez dut, eskuk ez diate ematen, Telmo, Anka! Ez beatu! Hola! Antonio, hola! Lucia, aurki aurrera! Hostia, Camilo, tu, hori traia. Orain! Venga, aurreatzea, ondo zoazte! Venga! Apa, Maider, vale. Vas, gartu diot. Hola! Urki, tira dena, Urki, tira luze. Urki, tira gehiago, Urki. Va, ondo luze. Saca, venga, ustu, venga. Va, venga, besteak, Eurira bota, una, gehiago. Venga, hasi baina, hasi. Zazpi! Iatu gabe, Luza trontza, Telmo, hola. Suave eta tro. Aprobetxa trontza. Venga, batek tira besteak gutxi gortzizakin lagundu. Venga, Lucia, ona. Venga, Maider, ondo zoaz. Atzea, ondo. Venga, va, azkena, koño, eman, azkena gita. Azkena gita, va. Ustu, harrapatu nahi zizue, ustu. Onesio. Venga, ez da gota bate diferentzirik. Venga, hortxe. Trontxak egurrek jo bidau. Egurrek jo. Holan! Luzatu eskue, Maider, luzatu eskue. Lasai, holan, hanka zabal jarrita, luze. Venga, eman, dana eman. Venga! Lasai, holan. Venga, luze, Telmo, de puta madre. Va. Venga, luze. Venga, segi, gugurea, va. Segi. Va. Oso ondo, filetito, hor korto. Ya está. Talde urdinak 3 serra! Venga! Aurreratu zarete eta animo. Va. Ona hori, va. Vale. Talde gorriak 3 serra! Aurretik hendi joazte, alduzue, lasai hartu. Telmo, apoia egurrean hanka, aurreko hanka egurrean apoiatu. Hola, azpin, beran. Hola, apoia hor. Oso ondo, Telmo, lasai. Venga, va. Zuk ez bultza. Utzi eramaten, Maiderrei. Zuk tira zure garaien. Venga, luza trontza. Venga. Martxa hartzian eman egurra. La pizka beruntza, Mutu trontza, rirra. Venga. Eman. Lau! Aize hartu aizea. Deskantzau pixkoa behar bada. Hartu lasai. Venga, deskantzatu. Adi lehiakideok gogoratu! Bikote bakoitzak 6 korte egin behar ditu! Venga, gozatu. Venga, venga, ustu. Beste, Telmo. Telmo, ezin aurreaka. Lasa, hartu arnasa. Bikote urdinak 5 korte! Va. Bikote gorriak 4! Lodi hartu, aseguratu.
hemendika, eman hemendika. Andrea, erakutsi hostia! Lasai! Unai eta Eneko aurrera! Lasai, venga, Ba, ondo! Egurre hor, ba! Ez du sartzen bote! Ona Unai! Bueno, nabaritzen da, Andreak behintzat esperientzia handirik aizkorarekin ez daukala. Baina ikusi, entzuten da, soinuagatik ere, Jokinek duen potentzia, Eman gasolina! Venga, Venga, Eneko, ba! Ondo! Luztatu gora, Eneko! Luztatuta! Horro, luztatu! Cambio pixkat. Hostia, baina zeda hau! Izkinetan, jo! Altzatu gorputze gora eta aztuzten, gora eta putz! Hola! Dena hola! Hola! Era bat hola! Argi utzi dugu bikoteka egiten duten lana ere hori baloratuko duzuela. Eta horregatik, horrentxe bertan Jokinek badu egur hori kita batean mozteko gaitasun nahiko, ez da? Alata guztiz ere, Andreari ere, edo Andreak badu bere protagonismo honetan. Denbora tarteak banatzen ari dira, biak berdin lan egin alizateko, eta gutze hasieratik esan dugun bikote lan hori, ongi betetzeko. Golpe bat falta zaio ona, eman bat ona, bat! Lana amaitu da! Talde irabazlea, talde urdina da, zorionak! Esa! Hostia! Behin ibili gabe, itxarako, niko ez nintzen kapaz izango. Si, lanik honenian profesional bat dake. Lanik horrenian. Nien nintzen kapaz izango, hombre. Bihartzaren abera egin dau, tio. Dana. Jokin oso ondo bebai, Es que gracias a Jokin bestela... Baina hori ekipu bat, Primerako lana. Increíble. Zu, kriston atia izan zen. Hirugarren egun jarraian baserriagotz. Zozen bat izangoa. Hau ez da kasolitatea. Irutik kasolitate iru, zaila da. Pentsatzete, zozer, badaukeula. Eta Camilo, kriston, talde lana izan da, Gauen dio, Camilo, txabal. Fun! Egita, nik indut uste bino kerrago, eta zuetzan zara, utzi dazu hau idekita. Egitan. Erotu zara eta, uau, daiten zinon, eta bueno, katza Camilo, eskerrik asko. Venga, Telmo, gora, morala gora, tío. No, eso tira, yo el punto ya está, me nomináis y punto. Ni nominado, tío. Ze nominatu izu, Telmo, A ver, Telmo. Nahi dia, da una puta mierda, ya está. A ver, nik hau en mi puta vida estetin da, zu bezala egon ditzen. No has tirau la toalla, eta ya está. Hoi ba, eta ni tokatzen marin bezitzen zen nik igual ingo nun. Hartu lasai da, ya está. Venga, Maider, ondo. Ya está. Kiston benta jartu, eta gero zera, kakaputa, Zuk ustezu beste jende asko zuaz izan bezala... Bukau bez igual. Etzun bukatuko, Toalla ez dipotako. Pues hoi esaten hau. Hortxe segiozu merito, ez duzu la toalla, bota? Toalla ez dipotako sekula. Venga, Telmo. Motivau zaute. Venga, Maider, hosti, venga.
kualitatea nire buruan gan ikustet, eta, bueno, nominatze bai, espero nominatzea, porque nik uste gaur ni merezietela, ez Maiderrek ez, baina hoxe. Talde gorria, talde urdina, auzolan proba egin dugu. Urki, ondo egin duzue ba? Luzia makina. Luze ibiligia. Bai. Esaten nio, Luzia, venga, Luze. Luzia, gustora, Urkirekin. Pozik, arro taldea zarronitaz, asko disfruta bindet, negarretan, baino arrotasuna, kriston hartasuna sentitzen dugulako eta kristona izan da. Beti, esatia, ñoñostiko printzesa, ñoñostiko printzesa ona lania etorri da eta demostratzia eta niko arro naunitaz. Nik pentsatu dut, pixka negarra indezula, basarritarron bat tokatu zaizulako eta oso ondoan batezelako basarritarron. Aita txauken. Irabazleak zuek zarete, horrek suposatzen duena edo horrek dakarrena badakizue zer den, baserrian jarraitzen duzuela alegia, baina txampon honek badu beste alde bat. Eta hemen daukagu, gorri kolorekoa. Asier, zuk egin duzun lana zuk nahi zenuena izan da? Ni neuk ingo nuen beste gauze bat. Eta zeraitik ez duzu egin ba? Bikote modurein behar duelako proba. Nik aukeratzeko posibilitate auki banun individual pentsauta enintzen nimen ibiliko. Baina nok aukeratu du hori? Ni. Zergatik? Jungea pixkat pentsatzen, bakoitzak zein deiken oberena, eta hola. Eta gero, nik sartu etanka, eta nik erabakiet, eta nik indedana, eta nik dana. Bueno, responsabilidade bakarra daukezunen, ez dezunen ondo betetzen, jazta, gaizki. Galtzaileak zuek zarete, badakizue. Batzuk, txabolara joango zaretela. Baina, bik baztertuen kortarako bidea hartu behar izango dute. Hori badakizuen non erabakiko den, negutegian. Baina negutegira joan aurretik, nik uste dut zuen artean ere hitz egin beharko zenuketela. Gaur gertatu denaz. Gomendio bat da, Ze nik uste dut 3 aldiz galtzeak, galtze horrek eta egoera horrek hausnarketa bat behar duela. Pena ondixekin egiz izan da, ez txabolan inberdulako lo, gero nominazioa toztelako, eta ja, 3. aldiz berri zen nominatzien egute gixen, un marron. Osea, da... Elkar ikusiko dugu negutegian. Gero arte berez. Ondo, txalo bat Kamiloren txat! Camilo, ¿qué pasa con tu Irira egindako bisita onuragarria izan da oso talde urdinarentzat. 3. astea eta 3. garaipena. Behar bezala jan eta lo egitea oso garrantzitsua da eta indarrak bere horretan jarraitzen du. Hau, kostilla irina, irina! Kostilla de dinosaurio. Hipopotamo, zezola. Jaten baio, berriz ez, bakarra bate kosteo zaio irabazten. Me harritu hit, trontzan nola jarruten Telmo eta Maider, ez? Ni estrategia txarra. Aparte zuek oso ondo jozate eta eskolane, bueno, guri ondo terre jakugu. Trontzan ja ikusi dut, ja denboa galtzen eginela denak. Trontzako momentua gogorra izan da. Nik bajoi pixkat hartu dut, porque horko bentaja behar genungu gaizkoan. Porque guk ez gara profesionalak. Saiatu gara garrasi egiten, ni bintzat. Animatzen eta jaizan. Hor, saiakeran ez esaten ritmoa galdu, da... Bai. Bai egia da, besteak... Ikusi da taldi hor baja indala. Bai, bajatu da momentu batin bastante. Bentaja guzia... Igual bildur pixkat, ez? Ikusten azken aderioak zeintzu ziren. Bai, normala, osea... Nik uste azkenen haien akatsik handiena izan dela, Tania eta Asier hor jartzia lokotxak biltzen ezta. Azkenen potentzia zeukate, Asier kriston potentzia dauke. Potentzia dauke. Eta gian trontzan hobeten gozan. Eta hor kriston akatsa sartute. Eta gainera Maiderrek hartu do responsabilitatea, eta nik uste dut
izango dirizela... Etzala ditua. Hori da, eta urtengo dirizela nominaute beraiek. Joarea. Esan dut ba, horrek hankaz gora jarriko duela dena. Nor joko duen auzolan proban irabaziko duen taldeak jo ahal izango duela. Zertarako? Bikote aldaketa eskatzeko. Kaletarrek Santa Clara Basarriko Maiteren bisita jaso dute. Maitek, Gaztenek programari esker Basarritik bizitzeko aukera izan du. Berak ikasitakoa kaletarrei erakutsiko die. Nola ematen diogu jana? Bihatzak horrela ez oso lusatuta, eta hori da, eta tenso, hori da, hola ez, tenso. Hori da. Probatze balin badeu? Hola. Hori da. Eskua ongi zabaldu, bihatzak, luze-luze, bera jetxe eskua, hola. Bai. Horrela. Beti bihatzak ondo zabalduta, horrela. Vale. A ber, nik... Aizkorakadak emateko unea iritsi da Goienetxeatarrentzat eta oraingoan ez dira Miren eta Markoren enborrak egongo ezkutatzeko. Goienetxeatarrak, bengo etxeatarrak, ongi etorri negutekira, txalo batzu mesedez. Guztiontzat oso garrantzitsua den informazioa daukat. Negutegi honetan, joare horrek zertarako balio duen esango du. Hankaz gora jarriko du lehiaketa hau dudarik gabe. Gero kontatuko dizuet. Aurretik, aizue zorionak. Pozik zaudete? Oso pozik. Zergatik? Irabazi deulako. Ara, posten naiz? Oso ondo egin duzue. Gaurkoa, eta horregatik irabazi duzue. Camilo. Bai. Oso ondo. Txalo bat, Camilo lentzat. Ze izan da hori? Ze nolako erakustaldia eskaini diguzun? Alik eta gudona seieton ez ziken... Arteko bertziri bino bai. Osa, ez dut pentsatu duztan. Berak errandiarago. Gelitxo bino nik. Ba. Camilo, bale. Ezen gelditzen bidan. Traian biatu. Claro, aurrekoek hori entzun da. Ze hauek irabazleak, 3, eta zuek galtzaileak 3. Gaur Bilbon gertatu denaz, edo gertatu denari buruz hitz egiteko aukerarik izan alduzue, edo... Nire ustez oso ondo egin dugu lana. Oso ondo egin duzuela? Bai. Zein izan da, orduan akatsa edo errua? Trontzan, Maider. Bai. Zer gertatu da, trontzan? Nik uste dut bin arteko esto bat izan dela, eta nahi egiten zaiten egurrek gehoz da gorragoa bezala, osea, zan... Bai, momentu batean, osea, ia trontza hartuet, eta... Baino... Oso ondo, Telmo, lasai. Alduzue, lasai hartu. Atea indet, ez dut etxi, eta, bueno, nik alik eta onduen indet, osea, konbito kaukatu, eta osan ez esan, que... Osea, ezin nun gehiago. Venga, ustu. Asier, zuke gaur goizean esate baterako, estrategia finkatu denean, hau da, bikoteen antolaketa, erabaki duzuenean, zuk zure iritzia eman duzu? Beni nire iritzia eman dut, neure buru, geure bikotie, ze posizioetan ikusten duten, onduen taldien txako. Asier, gaur goizean orduan, zuk lokotx biltzearena aukeratu duzu. Bai, neure bikotien txako. Baina, Maiderrek aukeratu du, azkenean? Bai, gero... Maiderrek planteantu indu.
proposatu indu. Zuk egin duzu proposamena eta besteek... Eta gero azkenin... Ados, besteek baietzen. Nik planteatu indet, nik nire iritzi eman dut zergatik planteatzen duten. Bai. Eta alare, orain esaten dut, behize plantea barko banu, berriro iguala jarriko nukela. Bai. Bai, zatik ez dut ikusten formula aldaketan denbora murriztuko zanik. Tira ba. Ba, gizu zerrin behar duen, izendapenak. Aizkorak hemen prest daude. Hasiera eman behar diogu. Hasier, zure txanda. Telmo eta Maider. Tania, aurrera. Telmo. Ba, bueno, nik guztua emango nio neriai, baina hoxe ez dakat arrazoi askoik, osea, zan, bato bestia, eta, ba, bueno, hoxeatea da, eta ez dakat gehiago esateko. Jakin dezagun ba, Maider, hartu Aizkora. Gure aurkezten malima deu, ezin deu beste bati, ez? Ainiz etxapelduna. Bai, inorrek ez dago, eta hau behar, kristolan nahi da. Ados? Ados. Ondo. Ba, orain, Unairen txanda da. Neko eta biek itxegin dugu, pixkat. Bai. Eta pentsatu Telmo eta Maideri ematea. Bai. Eneko. Petatu, aurrera. Unai eta Enekorentzat. Onduan dauzkazu ba? Bai. Hau, atxalde osoa bueltak ematen daituga, enizetani. Zalantzak izan dituzue? Asko. Jakin aldaitezke zalantza horiek nortzuren artean izan diren, edo? Nortzun artean ez. Ainize... Ara, Unai eta Enekorentzat. Tira, nola dagoen, Zuen taldea, Nola dagoen zuen taldea. Petatu eta Ainizeren enborrean, Aizkora bat. Unai eta Enekorentzat 3. Eta hemen, 4 Aizkora, Maider eta Telmoren enborrean. Eta falta direnak, Zigor eta Esbeta. Panorama hau ikusita Zigor, jakin dezagun. Zein den zure Aizkoraka da, Zigor hartu. Maiderrek eta Telmok 4 Aizkoraka da izan dituzte, eta Unaik eta Enekok 4, eta orain Errusiatik etorri den neska honek... Ze marroia. Barkatu. Arrazoia berdina da, eta aurkitu behar izan dut Maider eta Telmo eta Unai eta Eneko artean. Eta, Maider eta Telmo oso ondo, guztiok oso ondo egin dugu. Eta Unai eta Eneko ez dute merezi ere hainbeste boto, nire ustez. Baina Aizkora eman diozu. Baina, bai. Eman diezu biei. Bai. Baina... Zer? Nena ados. Negutegian gaude, Telmo. Baina nena ados, eta jazta. Baina libratu zarete. Nena ados, nena guztua. Errudunak sentitzen zarete. Bai, hasieratik esan dit, baetz. Bai, baina besteek emandako botoekin edo izendapenekin, hemen lehen izendapena Unai eta Enekorentzat izango da. Eta zuek badakizue horrek zer suposatuko duen. Alde batetik, baztartuen kortara zoaztela, gauan pasako duzuela, isolatuta egongo zarete,
besteak txabolara joango direlako, eta bihar, bai ala bai, desafiora joango zaretela. Zer gertatzen zaizu, Telmo? Ez gena, odos, erabakiakin, baina, sin más. Ez dena hitzen, Claudio, benetan favorez. Nik usten dugu gure aurkeztu deula, eskatu indeula, eta gaina nik usten dut, mingarria dan momentu bat, hasta erreztu nahi genula, jende askontzat. Ba, hori ere ez da ongi atera. Nik ezin diot bati aizkorak enduta... Ez, zuen burua eskaini duzue. Bai. Eta nik sinesten dizuet. Bai. Telmok daukan amorrua handia da. Eta zuk ere imaginatzen dut, ez? Telmo eutxi goiari. Bai. Bihar, desafiora joango den lehen bikote izendatua, zuek hala erabaki duzuelako, Unai eta Eneko. Bigarren izendapena. Oraingo honetan badakizue, adituek dana aztertu dute eta euren erabakia dela. Adituen arabera, bihar desafiora joango den bigarren bikote izendatua honako hau da. Maider eta Telmo. Merezi deu. Onartuta. Gustora hartzen duzu beraz izendapen hau? Bueno, pixka kendu dit. Bai? Bai. Hobeto sentitzen zarete? Desafiora baldin bazoazte? Ez dut uste beste, ez dut uste za Unaiek eta Enekok merezi duenik igual, baina eske beste hiru bikotek ez da dute merezi, orduan pentsatzen den norbaite merezi bali madugu gala. Bai. Entzun dezagun, edo entzun ditzagun arrazoiak. Malur da biok irudiak ikusita, eta proban ikusi duguna ikusita, iruditu zaigu gaurko lanik askarrena zuena izan dela. Talde gorriak zuena abantaila, zuek lanean hasita bertan bera galditu dela. Talde urdina zuengana hurbildu eta aurre hartu dizuela. Eta, bai korte asterakoan, jarraitzerakoan, auspoa berotu zaizue, igual teknika ere ez da onena izan, eta horregatik izendatu zaituztegu gaurkoan. Nik, Maider, esango niken oso argi utzi dutela hasieran estrategiak ze garrantzi jazun. Eta iruditzen zatan estrategia ez dela bate ona izan. Enuke aldauko, osea... Etzen nuke aldatu? Hori ez, osea... Nik daukaten sentsazio behintzat izan da, estrategian fallatu duzuela. Beste estrategia bat erabili izan bazenute, zen gauzak zaila bat gengo zian, urdinentzat. Bale. Eta badakizue, hirugarren izendapen bat izango dela, baina talde urdineko baserritarrek bihar erabaki behar izango dutena. Jakin dezagun orain, adituen arabera, zein izan den auzolan proba honetan, bikoterik onena. Gaurko auzolan proban, lan onena egin duen bikotea, honako hau da. Urki eta Lucia! Ze, Lucia? Pozik eta arronitaz, benetan. Adituek hartutako erabakia da, Malur? Lucia, harrituta utzi dian. Ez junen sumatzen zeintzan kaletarra eta zeintzan baserritarra. Zorionak benetan. Zorionak. Adi, lehiakideo. Esan dut, hor ikusten duzuen elementua berria dela edizio honetan. Gauza gehiago ere esan dut. Horrek hankaz gora jarriko duela dena. Eta hala izango da. Joarea. Nork joko duen? Esan dut. Talde irabazleak jo ahal izango duela. Auzolan proban
irabaziko duen taldeak jo ahal izango du joarea. Gehiago esango dizuet. Talde irabazleko baserritarrek jo ahal izango dute joarea. Zertarako? Bikote aldaketa eskatzeko. Horrek zer esan nahi duen, eta hau kontuan hartu. Auzolan proban, irabaztea oso garrantzitsua izango dela. Eta erabaki horrek, bikote baten lehiaketa baldintzatuko duela. Hankaz gora, jar dezake lehiaketa osoa. Hori pentsatu beharko duzu, gau honetan. Eskerrik asko, lehiakideok, gaba ona pasa. Egon lasa. Eski da, Camilo. Sartu arra. Hau biango esan edo. Venga, animo. Gauzat gorretzen dituen pertsona horietako bat naiz, eta guentxe bertan bere etorri naiz pasaden guztian gatikan. Zu izan negarraz. Camilo, erran favorez, ze pasatzen zaizu? Camilo, favorez, ze pasatzen zaizu? Jo zertzu? Deus. Erran lasai, Camilo. Zertzu, zerbait nerekin? Ez, inoki. Jo ze pasatzen zaizu? Ez, impotentia. De? Nada, zigua. Hostia, erran lasai egiten. Nerekin komodo zaude, gustura zaude, o lo que sea, zer pentsatzen zuen eregan. Tal cual erran, Bai. Me ves con fundamento, sin fundamento, conmigo vas a llegar lejos, conmigo no, me ves un desastre, o sea, erran gauzak, o sea, nahi dut errate, sinceramente, ez ikusten diazun, porque zu gaur niri, Camilo, demostratu diazuk, hostin pila, eta nago jakin, ze pentsatzen zuen ere, eta ni zure alturera saiatzen egoteko. O sea, ni bakitzen nahi zela, persona bat, que tomo bien las cosas, de usted olako nahi zela, eta si dices las cosas por algo son, ¿no? Bai, osea, nago gustora zurekin. Pero? Obviamente, nago gustora. Bai. Como persona igual, bai, pero gero, hemen, galdetzen dizut. Bai, eta, osea, zuk altzu, aizara ematen zuk altzuna, niain ez ematen nik aldutena, eta jazta, biek aigara ematen alduguna. Nire ikustatzen konten, seguro? Bai. Camilo, eze, bai... Baiet. No terrate itane, o sea, lasaimente erran, pues, ze pentsatzen zuen eretaz, zen nahiko zinuke, o zen espero zuen gehiago eretaz, o lo que sea. Es igual, o sea, bai nagoela gusto eta jazta. ¿Y usted mejoratzen aldela? O sea, mejoratzen aldugula? Nago gustora eta jazta. Confía, jazta. Jazta. Simplemente bajonazo, punto, jazta. Que no pasa nada. Tranqui. Osea, meritu bertso batzuk eraungo dute, jazta. Hagas lo que hagas, ¿no? Hori duzu sensazioa. Pues bai. Que por mucho que te esfuerces tú o lo que sea, que te estás esforzando, beti dela como visibilizazio bertze batzundako. Importantzia eta visibilizazio bertze batzundako, ez? Pertsonez ezagunekin nago, eta horregatikan, pues, holan jarri naiz, bino aurrea jarraituko dut. Gutxien espero zen momentuan lur jo du Camilok. Baserrira kanpoko mamuak ekarri ditu akaso? Talde gorriko kideek ere badituzte gainetik kendu ezin dituzten burua usteak. Norbaitek badakitzen izango zen estrategia hobea? Ze bikote... Nola jarriko zen dituzten bikotek?
nire ustez estrategi ona egin dugu, baina bat beste aukera batzuk eguele honeik ez eben, funtzionauleik ez ebenak ez dakigu. Ba, pentsatu dut, jo que se, Maider da Telmo egu ez hartu lokotxetan, zuek trontzan, zigorrekin. Baina ez dakigu funtzionako zuen, dago momentu hortan pentsatu hori izala honena. Aigea itzein da, danok aigea iritzi ematen daola, eta naiz da, lehen esan detena, naiz da formula guzti aldatu, eske ez dezu hobetzen. Telmo, zer pasantzen? Seguria. Telmo, animatu pixko bat, oze? Venga, Telmo, hombre. Budoi altxa barko zu, oze? Bihar. Unaitaneko izendatu dituenean, barrenak, bihotzak buelta mandit, ja, hasi naiz, ja, ez da esango ansidadia, baina pixkat, nire buruakin azerrau naiz. Talde honetan alde postazune ez duk ematezu, zu daukezun bizitasun horretu, motibatu pixko, eta bizeraki da. Eta amaitu duzula gaur hori. Gabon. Zemoz. Kaixo. Bueno. Ondo, ez? Telmo oso pertsonalaia da, oso positiboa da. Eta horrela ikustea da, benetan sentitu du bera erruduna izan dela. Bueno, zuek bialitu zute behintzat eta agurtu eta nik emango ditut, Bale? Bueno, bai. Buelta, Zena deneko, la hostia. Etorriko zata, venga. Kasero. Bai, egurre, man. Sentitu da, tío. Deneko, ararte. Buena, macho. Nik usten dut bihar bigorrik lehiatuko behala, zetik baserritar bezala bani izango nahi zaulena, eta ulertzen dut unaiek hori jakinda gure izena emango dola. Baina hotel 3 estrellas. Bai. Bueno, harrak koltsoia eta guzi? Oia, balin. Agondo iguni, txukundu eta fuera. Biharko desafio beira, proba ikusi, eta gure burua salbatu. Desafiora joan behar dute Maiderrek eta Telmok. Taldearentzat garrantzi handiko bikide bihurtu dira. Batek zentzua jartzen du eta besteak bihotza. Babestu alkarren hartin, babestu bixon hartin, venga. Apa, equipo, animo. Viñegarres. Anima hau cebantos, bueno, ya si vuelven, tío. Una aukera deko etorteko. Niretzat Telmo eta Maider oso pertsona garrantzitsuak dira hemen, eta Maider nire amatxo izala da hemen, eta... Bai, ni garmalkoa agertu auketa. Ni bai, tío. Venga, hostia, Eutxi, Unaietaneko Telmo eta Maider elegitzen dabe, oso txarto. Nerekin punto bat baino gehiago galduko dira. Unai eta Eneko, egunon, zuek orain aukera daukazue, badakizue, zuen esku dago. Zuen aderioa norden erabakitzea. Zerbait esan nahi alduzue? Nik 53 urte dauzketela. Amatxo, ba hemen atengo etela. Unai eta Eneko talde urdinetik aterako diren aurkarien zain daude. Jokin, Urki eta Izaskun hitz egiten egon dira. Elkarri eraso ez egitea adostu aldute.
Jon. Egunon, kaixo eta ongi etorri Basaritarren batzar berri batera. Dakizuenez, desafiora joango den 3. bikote baten izena behar dut. Gogoan izan, zuen artean bikote inmune bat dagoela, Luzia eta Urki, eta Urkik izango duela azken hitza, bai? Zer buelta eman dituzu? Bueno, denakin burun hori bilinok, baina ni aldetik bi zauzkiat. Bidan eta Kamilo, eta Edurne eta Goiko. Asmoatzen zailek, gero segun ze proba den, eta ze pista emango deken, pixka eta horren zai gaudek. Badirudi gaurkoan ere 3. alde batetik Bidan eta Kamiloren izena atera zaigula, bestaldetik Edurne eta Goikorrena. Eta, bueno, nik eman beharreko pista honako hau da. 2 ounce eta soka. Ni neburue ondo ikuste eta hor 2 ounce eta besteek sokakin dola tiatzeko eta ni aurkeztuko nitzeke. Ondo ikustet. Eta beste bikote bat aukeratu beharko bazenu? Edurnek maina hundi edake, animalikin da ikuste zaio garroteakela horrek. Oituta da hoi. Besteek daken nerviokin tia ingo luke. Honek esan ezkeo seitu nahintzeio. Bidane, zuk? Nik ere presentatzen ez nire burua. Zure burua aurkezten duzu? Bai. Niri behiak ematen arte respetu, mina ontzak da ongi. Kamilok bai mamaritera lasaitasun hori, hasi que... Laister galdetuko dizut Urki, zein zure erabakia zein izango den, baina 3 bikote horietatik nola ikusten dituzu? Bidan eta Kamilo izatea daukea. Izaskundare, ez ditu gaizki ikusten. Nahiko parekatuta ikuste dituzu orduan? Bai. Edurnetare hor daude eta Karakruz. Beraz, desafiora joango den bikotea da... Edurne eta Goiko. Desafioa astera doa. Maider eta Telmo, edo Edurne eta Goiko. Erabakia ez da batere erraza izango. Unai eta Eneko, egunon. Egunon. Desafioan gaude. Bai. Zuek baztertuen kortatik zatozte. Zemoduzko gaua, pasa duzue. Keni bile bakarrikan, buruei pixkate manez, beldur pixkate bai, desafioa etortzeko gehalako. Eneko, baztertuta zaudete? Albo baten gauz, gu bakarri gauz, baztertuta bai. Unai, zuk atzoko izendapenak ulertu zenituen? Home, ulertu ni ez nun pentsatzen. Guegan atorriko zielikan, ni dena manun. Taldekideekin harreman hona izan duzu orain arte, arazorik ez duzu izan zuk. Ez. Zuen bikotean, Eneko izan daiteke arazoa? Ez dakit. Ez dut uste motiborik eman doanik nire aurka joateko. Guri personalki izti gute dauz esan, gue kontran zaila daukaterik. Ze pasaden? Zuek orain aukera daukazue, badakizue, zuen esku dago. Zuen aderioan orden erabakitzea. Ikusi beharko zein 3. taldea. 3. taldeki da. Handik datoz, Telmo eta Maider. Haupa. Maider, Telmo. Egunon. Egunon. Baita. Telmo zemuz? Ondo. Hemen zaudetenak zuek zarete, biak gorriak, esan nahi dut 2 bikote gorri, eta 3. falta da. Badatoz. Edurne eta Goiko
Egunon. Eta ongi etorri desafiora. Herrik asko. Berriz ere? Berriz ere, hemen gaude. Goiko, aurrekoan baina urduriago edo? Oso lasai nago, Lasai? Eta horrek zer esan nahi du? Ez dakit. Libratzea espero duzula? Oraingoan ere libratzea espero duzula? Edurne eta ni hemen bagaz, nik uste garela kompletuenak pareja moduan. Horregatik bidali zaituztete? Ni bai, nik uste baiet. Batzarra egin dugunean, launtza animaliak eta atera dira, eta ni ohituta nago animaliakin ere, eta gero harina behar balin bada, pentsatu dut goiko harina dela. Nik indarra eta goiko harina, osatu bikote on bat osatu genezakela. Edurne azkarra da. Oain egin duenarekin, bere gaitasun guztiak erakutsi ditu, eta mezu zuzena izan da, zuentzako. Telmo Maider, eurek egin dute, euren buruaren propaganda nolabait, emango dizuet aukera, zerbait esan nahi alduzue. Sentitze buen egiteko, eta erabakitze buenakin adozengo geha. Eta guke bai dana emango duela, eta nik 43 urte dauzketela. Amatxo, ba hemen atengo etela. Ara. Ara. Oso ondo. Erabakia hartu behar duzue eta horretarako minutu bat izango duzue. Aurrera. Zean ikusten duzu. Zean ikusten duzu. Ez dakit. Ez que bilege bastante ondo dira. Orduan zain. Biotzak ez dute kontrako itea bai, ez que aurrera doa. Beraz, desafioan buruz buru jokatzeko aukeratu duzuen bikotea da... Telmo eta Maider. Telmo eta Maider. Edurne eta Goiko. Indartsua ikusten didate. Horregatik izan dela uste duzu? Nik uste dut probontan kaina eman binauela. Ez dakit, igual asko hitz egiten dut, baina nik uste dut daran nire proba, Goiko eta Edurne, zuek basarrian jarraitzen duzue. Segi. Venga, suerte, Telmo eta Maider. Jokua, prest. Prest? Bai. Gogotxu? Bai. Irabazteko prest? Bai. Hauen kontra ere? Bai. Desafioa azaldu behar dizuet. Elementuak ikusi dituzue. Hauntzak? Eta soka. Korapilatuta dagoen soka askatu, eta hauntza dagoen tokiraino heltzea. Horixe da helburua. Bikote bakoitzak bere koloreko hauntza eta soka izango ditu. Lehendabizi, hauntza dagoen tokira heltzen den bikotea izango da desafio honetan irabazlea. Jon, gaurkoan elkarrekin ongi joatea ezinbesteko izango da. Kontutan edukita, lotuta zoaztela, sokaren tartetik pasatu behar duzuela, bikoteko lan hori, zuen elkarrekiko batze hori ezinbesteko izango da gaur. Beraz, saiatu zaitezte alik eta ongien egiten. Amalur? Ni bizitua naz, desafiotatik atetzia. Beraz, esate izuet, hemendik atetziak ikaragarrizko txutia emango zaituztetela aurrera seitzeko. Eman dena, Dena eman. Eskerrik asko. Beno, lehiakideok, zuen estrategiari buruz egiteko hau guztia kudeatzeko tartetxo bat izango duzue. Segi. Eskerrik asko. Zein dijo aurretik eta zein dijo atzetik. Aurretik jungo naiz? Zeiru ituz aizu gokien. Hauket gogoa bezala, orduan? Bai, ni nahi basu batzian jungo naiz sokakin. Matez paunun arren, nahiko harina naiz. Eta, bueno, nik uste nire bikotiak ondo eraman goitela. Zu igual aurretik? Bai. Aztenga nik zuratzetik? Ematen du oso gertu egongo dela. Oso elkar, ez dugu margen askoik egeuiko. Ez. Horregatik igual toki batzutan joan marko gara beti lotuta. Nik uste dute proba irabazteko aukerak baditugula.
Gure artean ganera komunikazioa hobera doa, eta hori lagunduko dau, eta saiatuko gara. Telmo, aldeu, tio, bale? Aldeu, benetan, Telmo, aldeu. Lasai hartuko deu. Aldeu, lasai, burukin, aldeu, bale? Aldeu. Telmo? Aldeu, bale? Aldeu, jazta. Badakit igual orain arte igual askotan Telmo dala ez dakiz zer, baina lasai marra dauken momentu hortan, eta lasaitu behar da pila bat, eske badakit eta burukin jokatu behar dola. Dena prest dago, desafioari hasiera emango diogu. Asko dago jokoan, adi lehiakideok. 3, 2, 1, lanera! Kale, kora. Txun, Venga, gaitik. Vale, hemen azpitik. Ez. Ez, goran ez, bera, Telmo. Oze. Dariz. A ber, tarte hau. Argala denez, azkar pasatzen da, Zulo txikietatik. Leku hondirik etzelkoa, baina pasatu da baina. Nola ikusten dituzuen Maider eta Telmo? Ez dakit soka eramateko modu egokina izango nintzatekin, baina... Zegaitik? Nik modu borobil batean. Borobil batean, eramango nuke, bai. Eta gora. Venga, Telmo, Bai. Hartuko. Che, tú te estás liando. Te has girado demasiado. Bai. Mierda, barkatu. Suave. Bai. Neko, tú que te estás liando. Te has girado. Hola. Venga. Bai. Buah, venga. Arazoak ditu igotzeko gogoratu behar dugu lotuta daudela. Horregatik, Maiderrek itxaron behar dio, jazta, pasadu. Gainditu du oztopoa. Epa. Altza. Abiadura politxa hartu dute biek, ez? Haupa, Telmo, Venga. Goaz. Goazen, Telmo. Eutxe, nego? Soka gora. Makurtuta. Hola, pasatu, poliki, Puedes? Sí. Venga, ahora. Venga, soka. Vale, Maider. Guazen aurrea, makur. Zerri berak. Ondo guazta. Pixkat, utzi margen pixkat. Eone? Maider eta Telmo trabatu dire hor. Eutxe hemengo soka, venga, Telmo. Joe, proba ikusu, eske arbol hoien paretik eske naiz ez da sartzen, hortik antarte hortetik. Agian, ikusleetako batzuk inoiz pentsatu duzue nekazaritzara salto egitea. Jakin, badirela horretarako laguntzak. Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritza eta Bizkaia eta Arabako aldundiekin batera, Gaztenek izeneko programa bat du. Gazteak, modu profesional batean, nekazal mundura salto egiteko programa. Gazteek, beraien enpresa proiektua aurkezten dute eta onartuak diren kasuetan proiektu horiek martxan jartzeko 20.000 eta 70.000 euro arteko diru laguntza emateaz gain, aditu talde batekin batera, forma eman eta garatzeko 5 urteko aholkularitza jarraia jasotzen dute. Beraz, entzun ondo, hurrengo nekazaria, zu izan zaitezke eta. Lehen ikusten genuena, nahiko parekatuta dagoela, Nik uste, ala ematen du. Badiko azte alaren ikuste ditut ez diela asko trabatzen, Ematen dituzten pausuak, Nahiko harin daudela. Bega, Niko. Oitek.
Pasa. Bera eta bi vuelta, bale? Utsi hemen soka eta garengo dutu da. Beste bat, otra, Cuidado, guain hemendik. Bai. Miran. Ata. Tartetik, azpitik. Vale. Entra. Venga. Pase. Vale, gure soka. Bai, ondona. Bai. Vale. Ben, atzetik, azpitik. Hemen. Bai. Venga. Suave. Venga, Maider. Aupa, Maider. Biak leku berean daude. Eta ja, gero eta hurbilago, bukaera, baina hortxe. Venga, Neko. Ozen. A ver, soka tira. Venga, ez, hau ez da. Bai. Neko. Ondo aia, Maika. Neko. Venga, ya está. Ya está. Lana bukatu da! Me cago en Dios! Hostia! Bikote irabazlea, Maider eta Telmo! ¡Hostia! ¡Dios! Ahí va, con él. Ahí va, tío. ¡Dios! ¡Hostia! Me cago en Dios. Gure aukerata izan da, así que guk ustez hobea egin dugu eta... Dio. Maiderrek probantan aportatu di, lasaitasuna, konfiantza eta bikote oso ona gehala. Bai, arrona horretaz. Bai. Nik uste hoben hain dugu. Horrena eman dugu, jatu gabe haitu geha, eta... Jazta. Egin dugu desafioa, eta bikote irabazlea Maider eta Telmo zorionak. Mi esker. Telmo! Nola mugitu zaren? Hombre, etxea juteko gogo gutxi. Gogo gutxi, baina... Maider, zer nolako sensazioa daukazu? Akizan guztua. Ez que sekula ez dut zer irabazi. Nik, hola. Eta behi da, etorri naiz da irabazin, ez? Eta irabazten duzu. Nik, biok, nik esatetenen da biok, baina da, ez dala inorrek lagundu dit, edo inorrek ez, biok, indeu eta irabazin dugu. Maider eta Telmo, zorionak. Eskerrik asko. Baserrian jarraitzen duzu. Hostia! Naitxo. Gaur dena eman, Zuregatik, bale? Zuregatik, bale? Equipo, tío. Eskerrik asko. Suerte, agur. Guau, bain, dakati,
Osea, ez zait importa ez da ez jati hauen, osea, kiston txutia, dio, gora. Kiston txutia. Nire bikote hau, egurra, tio. Unai. Morrua. Nion? Amorrua zergatik? Guk ustez guetzako pareja aukeratu txugu, guk minon txartxio igual ibilko tezien, minon. Engañau. Etxekoak, handa euskazu, imaginatzen dut buruan izan dituzula oain? Agarra biane arrebakin, arrebatik ganen enunin, eta eman dugu. Erakusteko gogoz etorri zara, Aitziber baita ere, biak baserritarrak eta abentura hau bukatu da. Goitzegi, Unai? Bai, Bueno, ni pena horrekin gelditzen naiz, ez? Badakit, Unaiek emateko askoz gehiago zeukala, eta nik bintzat pertsonalki pena horrekin gelditzen naiz, ez? Amalo. Emozionatzen? Jo, pila bat. Kriston pena matena, pues hori. Berdin pentsatzen, eta asko eman posible zutela bilet, eta, bueno, pues pena horrekin gelditzen az. Baina, bueno, animo. Bai. Eneko, zer da barruan daukazunak izona? Batetik negatiba da, ni lasainoa. Ni. Emozionatzen zara? Bai. Nakan ilusio bat. Anaia. Ni anaia bizia resintzi baten. Bera, daka, kapazia desberdinak esaten dena, ez? Bera, eta beste, 19 gazte. Urte bete, luze, ez dia kalera urten. Eta behantzako anaie, telebistan ikustea anaie, eta besteak ikustea ni eurentzako subidoia izango zan. Eta izango da, da nahi nun gehiago emotia, eurek be ikusteko, kontutan izaten ditugula, eta eurek nahiz eta kapazia desberdinak izan, badutela jenteakin, telebistako pertsona batekin tratua, eta eskubidea, ez? Anaiari orduan dedikatzen diozu, egindako ibilbidea. Bueno, familiai, neskatoai, dakana kriston pazientzianekin beti, eta anaiai. Unai eta Eneko, orain bukatzen da zuen bidea hemen, baserrian? Baserria egunero egiten dan lan bata, eta ez duguna baloraten. Baserria galtzen gabiz, eta lan gogorra da. Eta ez da dena fisikoa. Eta ez gizon eta ez emakume. Denantzako bada. Baserrian, denantzako. Unai, Eneko, zuek kalera jaitsi beharko duzue. Zorte hona izan. Eta eskarrik asko zue. Dagora baserria. Gora. Venga. Agur. Venga, Susia. Vamos. Dena mandugu. Sentsazio honak ingoaz. Lagun honak ezagutu txugu, talde hon bat egin dugu, elkarrengan lan egin dugu, bikote gizare ongi ibilikera, ni sentsazio honakin, esperientzia hon batekin. Enekok bere anaiari baserritarra usart bat ezagutu zuela kontatzeko aukera izango du. Baina azkenean txikerreka more eman eta beren jauregietara itzuli behar izan zutela. Ez da aste erraza izango Martiaren atarren etxean. Baten batek, bikote aldaketarik nahiko balu, altxada dila eta joarea jo dezala.